Datorren abenduaren 3an, 4 egun barru, Euskararen eguna ospatzeaz gain, ospatuko dugu baita ere, 2 urte betetzen direla, EAJak akordio historiko bat iragarri zuenetik. Zertarako zen akordio historiko hori? Ba, hiri honetako trenbidearen lurperatze lanak Euskal Administrazioek zuzenean egiteko, enkomienda bidez. Bai Arkauteko lokarriaren obrak, baita geltoki lurperatuaren obrak ere. Eta gaur da eguna, 2 urte ondoren, akordio historiko horretaz, ezer ez dakigula. Gogoratzen dugu EAJak egin zuen eszenifikazioa. 2021ko abenduaren 3an, Jose Erbina kalean, aurpegi triste samarrarekin, hain akordio historikoa izateko. Estebanek hitz egin zuen, Ortuzar, Suso eta Beltran de Herediaren aurrean. Nahiko agerikoa zen, zerbaitekin irten behar zirela, noiz eta EH Bilduk 2022ko Madrilgo aurrekontu orokorretarako akordio garrantzitsu bat lortu ondoren. Eta honekin atera zirela. Honekin atera zinetela, Artolazabal zinegotzia. Baina 2 urte ondoren, ezer ez, isiltasuna, puntu suspensiboak, galdera ikurrak, Gasteizko lurperatzeaz dakigun azken berria da 2022ko otsailean sinatu zen kolaborazio protokoloa. Duela urte bat eta 10 hilabete. Eta orduz geroztik ezer ez. Eta oraindik ez dago enkomienda hitzarmenik. Zeren eta kolaborazio protokoloa gauza bat da, betearazlea ez dena, hitzarmena ez bezala. Sinatzaileak ez dira ezertara konprometitzen. Izan ere Gasteizen badakigu zerbait kolaborazio protokolo ez lurperatzeari dagokionez, 2010ean beste bat egin zen. Eta ezen bete denok dakigun bezala. Eta 2022ko kolaborazio protokolo hau bide beretik doa. Haze desastrea, Artolazabal zinegotzia, Gasteizko lurperatzearena. Egon zarete 2001-etik 2006-era bitartean esanez, Zabalganatik eta Salburuatik trena kenduko zela, lurperatuta joango zela beste bide batetik, Arriagan izan da geltoki bat, eta gero bapatean 2006-etik aurrera, hasi zineten esaten, ez zela desbideratuko, gaur egungo trazadura beretik joango zela, eta partzialki lurperatuta joango zela. 3,6 kilometrotan partzialki lurperatuta. Zabalgana eta Salburua erabat baztertuz lurperatze horretatik. Nahiz eta eraikin asko ja eraikita egon, eta askoz gehiago oraindik eraiki behar ziren, etzen duten bete, 15 urtetan egin zen duten promesa hori. Inkluso apo berria, plan orokor berria, idazten ari den talde teknikoak esan du alegazio batean, bere ustez gomendagarria litzatekeela etxebizitzak dauden zonalde guztietan egitea lurperatzea. Hori esaten du plan berria idazten ari den talde teknikoak. Bilboko tunelaren obrak egiteko enkomienda ja onetsi da Jaurlaritzaren Gobernu Kontseiluan. Eta Gasteizen EAJak iragarritako enkomienda horretaz ez dakigu ezer ez. Are gehiago, oraindik ez daukagu aprobatuta Gasteizen ez da azterlan informatiboa ere. 2019ko azterlan informatibo hura oraindik ez da aprobatu. Gogoratuko dezue, 11.000 alegazio egon zirela, ze jendea oso haserre zegoen batez ere Zabalganan eta Salburuan, Zabalganan jaitz egiten ari gara 30.000 osotarrez, eta Salburuan 21.000 osotarrez, alegazio asko egon ziren, oraindik ez daude erantzun da, eta zuek enkomienda historikoak iragartzen. Eta bitartean zer zaudete egiten? Ba, gauza bat ez daukana, esankarik ez bururik. Proiektu basiko bat egiten. Proiektu basiko bat lizitatu zena 2022ko udan, Zener Ingeniaritzari, eta ez dakigu, azterlan informatibotik ze alternatiba garatzen ari den. Ze, karo, azterlan informatiboa oraindik aprobatu gabe dago, 2019koa, eta ja lizitatu duzue hori garatzeko proiektu basikoa. Ez dauka, ez hankarik ez bururik, eta badakizue, proiektu basiko hori joan daitekela egiten, baina gero etorriko den eraikuntza proiektua ezin izango duzuele aprobatu, azterlan informatiboa onetxita egon arte. Iruditzen zaigu kudeak eta negargarria. Ez dakigu noizko egongo den Gasteizko lurperatzea.
ez dakigu zenbat balioko duen. Ez dakigu nork kudeatuko duen eraikuntza ze. Iragarri zenuten, enkomienda historiko horretaz, ba bi urte hauetan, ezer ez da jakin iragarpen horretaz gain. Dena, erabat ahaztuta dago iragarpen hori. Eta bi urte bete dira esan bezala, jakin egin zegoeran dagoen lurperatzea Artolazabal zinegotzia.